Egunon guztioi, berrogei aldiaren zazpigaren astean gaudeia da, eta ruindarrok esaten duten bezala, aste honetan inoiz baino gehiago, gutxiago falta da. Eutxi goiari eta eutxi koronategiari oso ongi egiten zari zara eta. Aste honetan, ekimen desente ditugu, euskararekin lotuta, nola ez? Eta zein baino zein politagoa, begira. Aurten Euskaraldiak etxealditik Euskaraldia ekimena antolatu du. Bizi dugun egoera ezohiko hontan zerbait baldin badaukagu elkarrekin hitz egiteko aukera, gogoa eta nahia dira. Hori esan du Rita Aldabaldetreku Euskaraldiko koordinatzaileak. Abizena dena jarraian esateko gai bazara, zuzeneko koronateeko diploma zuretzat da. Mi guztiz ados nago, ez duzu hitz egiteko gogorik. Lagunekin, familiarekin, bikotearekin, nik bai. Eta horregatik, lehenengo ariketa plazaratu dutea da. Zure ohiturak aldatzeko, aztertu zure etxeko hizkuntza ohiturak. Noiz egiten duzu euskaraz, noiz erderaz, norekin, eta bar. Parte hartzeko, etxealdetik Euskaraldira traora erabili eta Euskaraldia kontuari aipamena egin. Gainera, partaidetza adierazteko, etxetako leio eta balkoietan puntu koloredun bat jartzea proposatu dute. Benga eskulan horriek ez da dila denbora faltagatik izan. Ez ahaztu Euskal Herriko kulturgintzaren greba apirilaren 21 eta 22an. Greba egin zuten 100 kulturgileek beren egoera bistaratu, neurriak eskatu eta kulturaren balioaz gogoeta eginarazteko. Horregatik koronategitik gure babesa emateko hainbat kultur tresna eta baliabide erakutsi nahi dizkizugu. Oroitu, estekak deskribapenean aurkituko dituzu. Pertsonalki, Amaika Telebistako ezurre memoria, Nafarroko memoria historikoari buruzko saio dokumentala gustuko ditut. Elhuyarkideek nik etxean esperimentuak ekimena sortu dute, zientziaren inguruko kontzeptu desberdinak modu divertigarrian familiartean ikasteko. Irakur dezakezue Tripontzia. Kumiki digitala guztien eskura jarri dute tartea txegin bat eskaintzeko asmoz. 8 historio labur, txakur gorria eta Unai Gaztelumen diren eskutik. Kanal Duderen nahieran arloan guztiontzako 11 saio, solasaldi, tutorial, abesti eta dokumental aurkituko dituzue. Baina horrekin ikasiz dibertitzen albagara ere, ganberroarena egitea ere tarteka gustatzen zaigu, ezta? Kontu berria da guztiontzat berrogeialdi hau, eta daramagu aste batzuk egoera berezi honetara moldatzen. Baina gure buruak eta gorputzak betiko martxan dabiltza. Hau da, gure harremanak naiz eta distantzia izan, gutxunagoan bihurtzen direla batzutan. Eta hori ere, egin daiteke euskaraz. Laburtuz, euskaraz ere ligatzen alda lagun. Maitasuna koronavirusaren garaian, azegaia. Ba, denetatik ikasten alda, ez da? Eta badakigu, barnetegitan asko ligatzen dela. Koronategian ere bai. Bikotearen edo pertsonaren arabera ezberdina izanen da, noski. Baina kuriositatea piztu bazaizu, ba, egin proba. Bate daki? Zer, ideia faltan zaudela? Lasai, hementxe inspirazio iturriak. Asteko, Gaztezuloren sexu atalak irakurtzen ahal dituzu, zalantzaren bat argitzeko, edo euskarazko hiztegia ikasteko, gai hontan pixkat galduta bazaude. Sartu gaztezulo.eusen eta arpiretu, ez zara damutuko. Behin martxa hartuta, Kaixo Maitia blogak esploratu dezakezu. Sartu eta eman begiraratxo bat kaixomaitia.eus webgunari. Bizilagunak seriea, esaterako, konfinamenduaren fruitu bat da. Orduan, bilatu txokolasai bat eta gozatu irakurketaz. Eta bukatzeko, apirilaren 23an liburuaren eguna izan zenez, argi dago gomendioa izen izanen den. Aurreko entrenamendua eta gero literatura erotikora salto egitea. Horretarako adibidez, Txalaparta argitaletxearen literotura bilduma daukazu. Estekak behean. Nola? Kinta sartu duzula eta zu zeu sortzale izan nahi duzula? Arazoik ez, idazteko kokoz bazaude zorionekoa zu.
Iruñeko udala gazteentzako 30. literatur lehiaketaren oinarriak aldatu ditu eta lanak entregatzeko prozedura digitala jarri du abian. Epea apirilaren 30 arte egongo da zabalik. Aprobetxa, metxa! Gaurkoan ezinbestez modu literarioan bukatuko dugu koronategi hau aipu berezi batekin. Txabela Bargasek esan zuen bezala, bizitzan egia da gain jartzea da azkenian, koste egiten da, asko sufritzen da, baina, aurrera ateratzen zara. Animo eta egurre!